Eski, saio hasi horretik, aipamen bat egin barra dugu, ze idatzi digute Euskal Herriko Sozagileen Sindikatutik, idatzi digute eskerrona adierazteko, oso pozik omen daude, aurten urte oso nahi izan omen da, sofak egin da egin ari omen dira, zergatik, jendea etxean, mi luzeri begira, sofa jarritagoelako, egite dituzte txikitu, sofa guztiak, tensioarekin eta bakizu, hainbeste bizi dute lehiaketa, azkenean ari dira sofa aldatu, orduan bakizu, etxean ikusi, sofa aldatu nahi baduzu egero, etorri ona, dirua lortu, eta horrela, sofaren zikloa esaten zaio honi. Sofa gilean elkarteak babestutako espazioa. Txalo bero bat, sofa gilean elkarteak ari mese. Josu Iban, zuen etxeko sofak? Etxean baten bat begira izango duzu eta urduri, akaso oraindik ere, nahiz eta lasaitzeko beta badaukago, ja, laugarren saioa, 600 € 17 € pilatuta, eta zer falta? Erba, saku alba da. Bai, ez da. Baina, bueno, ondo, posik. Gainontzeko helburu guztiak, mil luzeri dago zionez, bete ditu guia. Zakuarekin ja konforme zen duek. Oso ondo, esan dugu, ikastetxean ja diploma bana ere banatu guztu dela, iraunkortasuna, doterezia, fintasuna, hiru saiotik, momentuz. Hiru final jokatu dituzue, lautik, ikusiko dugu, animo. Maialen nahi hora, gure aizpak ze moduz, Maialen. Bueno, sofa bete lagun, klaro. Bai etxe batean da, bai bestu. Eta gongo die, Maialen enzai malabak, ama, Euro Disney. Euro Disney era joan nahi zui, hori da plana. Bai. Oso bai dai politxe? Bai, diferentia. Zamaturte humiek? Behatzi, sei eta iru. Danetarik, oso ondo. Aiora zuenak? Azpi bost eta bi. Ze ondo. Eta Euro Disney zei izango zen, lehenguzinak eta danakatea. Danakatea, ez da? Hor bereziki gozatzen omen dute gurasoek. Ez barkatu, adelazik. Esango izut. Segin ezagun jolazien eta gozatzen, guretza plazerra zuei gabonezatie. Berdin. Eta erne orain, Askoitia Power! Han eta idoia ongi etorri dikote. Ezkerkasko. Zuek kuadrillako lagunak. Bai. Nolatan animatu gara? Geuk ez dakigu. Zuek ere ez dakizue. Ezan da ezan azteo zue. Zer momentotan. Baina izen eman duzu eta borondatez etorri zarete ez da? Ez da auto bat geratuta, zuek garrapatuta ez. Borondatez, baitu zuelako proiektu, kontuz. Interesgarriak, anek esaterako, zertarako nahi luke dirua? Bueno, lehen esaten nuen igual kotxi ordaintzen bukatzeko, ozea, hori ja inde da, basik Kenia, juti guztu. Keniara, joatea, guau, sekulako da, eh? Zakuak, bueno, eman lezak, azteko behintzat, hortan? Azteke, kuadriakuei afaxe pagatzeko lehen. Ah, hori ere bai, baina zer denetan, afaria edo Kenia? Lehenen afaxe. Bale, lehenen afaria, bide batez, gizarte hezkuntza ikasi, eta gero aekan irakasketa biltzatzu, hane? Idoia, ikusentzunezkoa ikasi zenuen? Hori da. Persona optimista izango zara, ondorioz? Bai. Arrez, beste inorez da sartzen hor. Eta orain, ari zara goienan? Hori da. Fenomeno, sekulako lan egiten, ez da? Danetik iten. Sekulako audientziak, bai. Eta sekulako proiektuak zuk ere kuadrillako lagunak afaltzera gomidatu nahi dut. Pero bizon artin erabaki genuen. Keniara joango zinatekezu? Ni ez. Bale, joan da dela bera, eta gero zuko hienan emitituko duzu horko dokumentalen. Hori da, reportazie. Txoritxu batek esan dozt, hane ez lotxatu, txoritxu batek esan dozt, Antxon Sali zerala. Ez que, hori honen kulti zentzen. Orduen, aukeran, lehoi bat Kenian edo Antxon, miluzen. Antxon miluzen. Venga, bale. Ia zan, lehoi bat emareko nahi, zera. Venga, badanok prest, safaria, aztera da. Nik oraintxe daugat itxura Keniako resort bateko zerbitzaria dena, koktel bat eta... Erantzun eman da, lehen, orain, gero, beti, akaso, inoiz ez... Urduritu egiten nahi zera. Bizitza. Josu, hasiko gara? Erantzuten, guazen denpera. Une honetan, garai honetan, momentu honetan... Orain. Atxotitzak dio, apirila bero, negua... Gero. Ez dira inoiz ados jartzen, orain itxaren antonimoa da. Lehen. Kentzaztik, noiz itxarongo zaitu azken geltokiko iluntasunean? Beti. Oso no. Igaro den denbora adierazteko erabiltzen dugu. Lehen. Eze izkia gehitu eta lortuko duzu futbol talde baten izena? Geroz. Beti. Betiz. Gure aitonak askotan esaten zigun, bihar da... Gero. Eta nik erantzuten nion, etzi ere bada... Gero. Osondo? Osondo. Horain eta betiz, hori da, lehelo modura erabil dezakegu. Zora garri. Hau da, xera, zazpi, zuzen erantzuna, 60 puntu.
saiora zegoen txanda, zer zarie, orain esaten da binak edo gero? Gero. Gero, beti gero, ez da? Gero. Ederto. Ama, Disney la, gero. Gero. Guazen eskak, denfra. Maialen, Axularrek idatzitako liburu bat eskatzen duzun bakoitzan entzungo duzu? Axular? Orain. Gero. Behar bada, agian, apika. Akaso? Japoniako hiri bat esango didazu, hau alderantziz irakurriz gero. Osaka. Oh, akaso! Osona. Eramango te dute gaurko zakua. Akaso? Itxasgora, ordu honetan da, Gasteizko hondartzan. Inoiz ez. Osatu ez da erazarra, ezkongaietan bero kontuak. Gero. Lapurdia aipatzen da, gora eta gora. Beti. Lehen, inoiz ez, beti, orain akaso, zein falta da? Lehen. Aero! Zein falta da? Sekulakoa, Maialen, ja. Galdera prozesatu eta aldi berean Osaka irakurri. Talde aiorak lemiziko sostia ere esan du gau. Iura, emondu, osondo. Mira leia. Asi gara, asi gara. Mira leia. Bane, Idoia, zeuen txanda. Erantzuteko prest? Bai. Erantzunak oiek, zorte honeskak, denpora. Ane, egunean zehar, oioek pixa egiten duten momentua. Beti. Inoiz ez? Justu, beti hitzaren aurkakoa, esan nahi nuen. Inoiz ez? Eguzkiak lurrari urrengo buelta emango dio. Inoiz ez? Osondo, poetak dio, oraina igar ondoren bihurtuko da. Gero? Lehen. Noiz amaituko dugu gaurko programa? Gero. Aurretik, besterik ez duena edo beste guztien aurretik, gertatzen dena? Lehen. Begiratu ondo, denek bat dute eta nik bi. Inoiz ez. Magalik abant esaten du frantsesez. Lehen. Lehen guzuak eta lehen gaiak bere baitan naukate. Lehen. Nola, hane, galdetu zalatzazu lasai, eh? Zer? Zer ez, oiuk zirina jebela. Ah, bai, zirina, bueno, pixa bere horretan, biga formatu berean egite dituzte. Zoatxe gina guztia, iruro gai puntu! Eta, pixka bat urrubi duen, hau, egin beste orain lehen gero, zuzertzara, oraina bizitzaren... Orain, orain, orain. Ja. Orain. Psikologa gauza berezu behitza. Lehen be bai. Bai. Banai, bai, gogoratzekuta. Gero, eta... Esaterako, gero, finalean, norri ikusiko dugu. Ha! Orain, izil-izilik proba behintzat. Eta... Josu kartuko du lekuan, oski? Ia ba! Iban, finalera iritsiko bagara behintzat. Puntuak pilatzen, jarraitu gara dukagu, denbora! Ia. Pelota bat, jaurti. Pisu jaurtiketa. Zora gara. Igeri, buzeo, raspian urperatu, ito... Bai, oso, no? Ia, marazen? Ibil gaiu bat, robedak... Ez... Betaurrekoak. Ados? Eta? Betaurreko kutsa. Bai, bai, ez da. Kutsa zorroa, oso, no? Eta azkena, minutu erdia daukagu, lasai? Piragua bat. Pero? Kaiak. Bale. Jo, hau da, hau. Eta, segurazki piragua eta kaiak, gauzik barri nizango di, eh? Ba, egongo da gero piragua zale sindikatu eta ez, alaira, zure badak izue horren berri? Ni biltzen az, baina... Zertan? Antzeko? Baina ez dakit esaten ez barritasun, eh? Beraz. Danak balizo esku mutilek hau pasuek lau laro gai puntu! Maialen, ahi horaz, zuek aukeran piragua edo kaiaka? Ez te probatu ez bat ez beste? Bueno, orduan lasai, lasai. Eta izil, izilik, leku hartuko du Maialenek. Zuek ere, utxi, horreko lauak denak asmatu baitituzte. Beste emeste egingo bagenu, zora garri. Denbora. Antzi, blusa, nikila, sugeta hori, azuko kamiseta. Ondo, eh? Azuko ropak, dirua, zer da, modelua. Bero, bero. Barruko ropa? Bai. Venga. Kamiseta? Barruko ropa? Zer? Zer da, barruko ropa? Ez dakit. Bai. Bai. Nola, horrelatz. Benzeria? Bai. Bai. Venga. Oso ondo. Venga. Aukeratut egin edo zer? Ia marrazen orain. Zer da hori, aiora? Zer da hori, kartzela. Zer da hori. Oso ondo, argi dago. Bai.
masti bat. Gehi, gehi. Ah, abako bat? Oso ondo, bikain. A ber. Biara marrazkia. Erdoi, karro bat. Erosketatako karrua. Bazora garri. Bai. Musika, altabozak? Soinua. Pultxera? Ah, alarma? Bai. Oso ondo. Bikain. Oso ondo. Bazora garri. Barruko arropa fina, bai. Lentzeri hori behar genuen. Basari azale? Ez dizut esango. Beraz bai! Basara edo zera, ni ez bereziki, dinot lentzeria. Dinot, bueno. Aiora bai. Ze kolore, aiora? Beltza. Venga, etxien ideia bat egiten jubateko. Alba zua, klaro, imundu! Horain sofan umeak. Aitatxo, zer da lentzeria? Ei, bueno. Zer da lentza? Azalpenak ero, aurrena bukatu ariketak eta... Hane, Idoia? Hau da, giroa, zondo, ez? Idoia gartuko gulekua, edo Hane, barkatu, Hane, zondo? Hane, hortxe egiten ari zara, ja, Keniarako bidea. Bai. El muga Kenia da. Eta bitartean puntuak lortu. Hau, paneskak. Demora. Beti, rimela, makillaje. Bai. Dena. Rimela, osondo. Betile maskara. Lasterka, antxintxike... Bai? Korrika. Bai, eta? Irabazi... Elekue... Bero, Idoia. Aeka... Askotxi. Nondi gento zen? Iau. Boligrafue... Osondo. Zara gari. Kuadro bat, euskixe, basamortue... Zer dari? Ez da kuadro bat, Idoia. Paisaia, argazkia, erretratue... Lekue, antxintxike, sartu, polideportibo egin nahi xue. Ez. Zertan ari da? Korrika eta? Elmuga. Oso ondo hori bai, eta? Venga, oso ondo! Zeari agarra zen? Mendixe, egun pasi ez... Zer da hori, zer da? Eguzkia. Marrazki bat! Gaizoa! Oso gaizoa konzertu hau, eh? Marrazkia. Hori zara marrazten... Ze jende bizkarra daukagu taldean, eh? Segulako da. Zerra, ondo? Oso ondo, zein da boligrafo politxena, zurido niri. Hau, ze ilaskiko operetitzi. Eta hau niri bebai onparitu dozti, eh? Han eta Idoia, haupa, irurogei pontu! Ja. Nik ez dut oparritu. Horitzen bizka bat hori adierazia zen helburua. Itz eskutua. Eskutatuta, itzak eta, bueno, markagailuak oso parekatuta. Hemen lanien jarraitu beharko duzu, eh? Nordue? Iban, hartu leku mazedez. Onda ikusi, zegoen denpora hartu, da txukun betearik eta guazan denpora. Itza? Esaldia. Ezin? Sinonimoa. Gorra? Berdea. Ezin? Esan. Debekatua. Bizeida. Laburra? Luzea. Makumea? Gizona. Paso. Janaria? Ruta. Gorratua? Txarra. Paso. Letra? A. Azkena? Zeta. Bale. Paso. Ia mutu geratu gara, mutua baitzen. Esan ezin duena, gorra, gorria, gulertu dugu. Gortu ere egin gara. Bueno, oso ondo. Iruro gehi puntu azkenean. Ondo. Maialen eta Iora. Ia zamataz batzen ditugu. Badue, Maialen lekura. Eta hortxe eskutatuta, ondo eskutatuta berbak, guazen denpera. Paso. Hemen sortzi? Erroan dago. Gaztetasuna? Heldutasuna. Umea? Haurtzaroa. Ondo. Paso. Umeek? Negar. Jolasteko? Baloia. Lertu?
Globoa. Osondo. Paso. Ordaindu. Zorra. Kontrakoa. Doan. Bai. Kartak. Musa. Musean. Puntuak. Lau. Karta. Ez. Lau. Zagin. Bai, lau karta banatu egiten dira. Ondo aritu zarete. Gero pena, Maialen, Galizia. Bai, ez nekin hundik hasi. Mariskoa eta ardoa eta gauz hon asko. Zuek ere proba oso ondo egin da, eh? Irurekin, irurogei puntu! Ara eta Idoia, zauen txandoran, nordue? Idoia, horrela banatu dituzue kontuak. Idoia badu maire, ane, iasmatze ditugun, eh? Itz eskutu daiek, hau paneskak, denfora. Urano. Uranio. Planeta. Neptuno. Beste bat. Jupiter. Beste bat. Marte. Paso. Egia. Ezurra. Bestea. Motza. Benetakoa. Egiazkoa. Kontrakoa. Paso. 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 Laguna. Sinonimoa da. Paso. Bidean. Errepidea. Beste batekin. Bi, bai. Bi. Amabi. Erroa dago. Go. Mingarria proba hau, eh? Bai, ze, hasi gara planetekin eta... Eraztuna. Saturno. Saturno, hori falta ditzaigun. Eta benetakoa faltxua behar genuen. Tira, esan dago azkenean proba ukatu da. Punturi gabe. Ia markabailuan gure dauden trigoren berben aurretik. Berreun damar pontu lehenengo markabailuan. Josu eta Ibanek, Maia lehenek eta Iorak. Berreun, endo behi, Anek eta Idoia. Abanta jartuta lehenengo bitaldeak, baina ez dago ezerrera bakita. Badatoz trigoren berbak lehenengo tabula. Josu hasiko gara. Guazten denpora. Trebetasuna. Txurrumperia. Trebetasuna. Edua. Maialen. Trebetasuna. Adoia. Adina, bezain bat, lekeition. Edua. Bultzada. Setumpa, osutumpa. Trebetasuna. Adoia. Adina, bezain bat, lekeition. Edua. Bultzada. Tresna. Hane. Trebetasuna. Adoia. Adina, bezain bat, lekeition. Edua. Bultzada. Txurrumperia. Trebetasuna. Adoia. Adina, bezain bat, legeition. Edua. Bultzada, sakatua. Sakatua. Sakatu. Bai, bultzada bat behar izan dugu. Tira, azkenean Idoiak bi harrapatu ditu errebotean. 20 puntu beraz. Bigarren tabla. Trigoren berbetan eta erantzuten lehena Maialen. Hau pasuek, denfora. Ibilera, arberoan... Zauta. Ibilera arberoan. Kaletra. Pausatu, gelditu. Takatu. Bizkarrean zama garraiatu baztanen. Abarrakitu. Hane? Ibilera arberoan. Kaletra. Pausatu, gelditu. Takatu. Bizkarrean zama garraiatu baztanen. Zoinkatu. Zuntxitu. Abarrakitu. Oturuntza janaldia markinan. Zauta. Xeatu birrindu. Akestu. Ibilera arberoan. Kaletra. Pausatu, gelditu. Nahi, ama! Aminkatu, hane, oso hande gindizena. Gertu ginen, taula guztia osatzetik, Idoiak azkenean errebotean bat. Amar puntu! Eta hirugarren taula, ateioka. Hane, Idoia, aukerak, guazen, denpora. Leher eginda. Lepo. Leher eginda. Zampon. Asko, ikaragarri, Azpeitian. Lepo. Zeharka, alboka. Mitraba. Leher eginda. Zampon. Asko, ikaragarri, Azpeitian. Lepo. Zeharka, alboka. Soslai. Desiatu. Guraritu.
Hau korapiloa Etxarri Aranatzen. Mitra ba. Gaiztoa Baigorrin. Kaskaila. Leherreginda. Oslai. Ez, leherreginda. Maialen. Asko ikaragarri Lepo. Espeitian. Lepo. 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 Zorbeitza gaiztoa. Eta puntu Lepo irabazteko zorian talde batzuk, azkenean Maialenek errebotean bi. Hogei, puntu zuentzat. Marta Gailuetan. Josuk eta Ibanek errundu mar puntu. Maialenek eta Iorak berrundu behi. Anek eta Idoiak errundu berrundu mar. Gertu, eta gertu diogunean, benetan diogu gainera, taula guztia osatzetik eta miluzen jarraizetik gertu izan zarete, ane Idoia, baina bukatu da, gaur hasita gaur bukatu. Ze sentsazio? Onak. Onak? Bai. Loteritxe jokako berkot. Bai, ja, Keniara joateko bestela nola. Bestea, dirua eskatzea jendeari. Hori. Azkoitian, kampaina bat egin, eskuzabala gira, oro har, azkoitiarrak. Bai. Bueno, padeiekuek eta zezango dauia, zuek ikusita. Ondo gustora. A ver. Animatu eurek, etortzen, ane, orain. Ez ditorriko. Ez ditorriko? Zeu esari padeileko nenak. Oxe, bai. Ikusita. Ane, te Idoia, eskarrik asko! Eta aurrera egin aurretik, irakurri barra dukagu, hemen jaski jartzen du. Ru. Ondarruko ikastela digar publikoa, dejona izola, txalo bero bat. Tagane abeslari betien. Abeslari aira. Berriz etorriko zera, ondarruko kaiera. Tia zuen jupo. Andaukatzu maitea, itxarotzen zuzuna. Txalo! Txalo! Bai. Bigarren txalo izan da pizkada mozteko, jaze, gau, ez dago hainbeste denborarik ere, baina zoragarri. Eta beste txalo zaparra bat ere banatu beharren gaude beste txaloki bat. Osondo. Guzti hemen oro armi iluzen euskera erdigunera ekartzen duten eragile edo dena delakoi, txalo jotzea guztien zaigula. Eta kontua da ilaski, Nerea izenako ikusle bat. Bai. Eta bere lagunak joan direla afaltzera poke jatetxe batera. Ah, oso modan dago. Gola dago, kontu hau pokeak ez da. Eta txalotu eskertu nahi dute jatetxera joan eta zerbitzariak segulako alegin egin zuela eurak euskaraz hartatzeko belarri prest izan da. Gehiago da, zerbitzari ari esker ikasi zuten almendra pikorkatua almendra txikitzeko modu bat ere badela alegia. Joan ziren euskaraz hartatu eta gainera euskara irakatsi, beraz. Txalo bero bat! Haupa! Joke jatetxe honi. Hortzen dago! Erto! Bigarren fasea, haupa zuek... Zela guntxu eginda zauzien, ja, ez da? Bai. Baina zute iban Maialen eta Iora. Afaria noiz? Laster, nahi da benen. Laster. Baina bian japatzeu, klaro. Momentuz bai. Oso ondo. Zeratik, hasiko gara. Sokaz iran gero jokorik izango da, puntua bildu behar ditugu, eh? Bai? Josu Iban, zuekin hasita. Demora. Josu, nondik nora jo ez dakienaren egoera? Nora esa. Osondo. Berreketaren alderantzizko eragik eta matematikoa. Erroketa. Bikain, jokalari onenekin sortutako kirol taldea. Onenak. Bai, motel. Bai, Josu. Bai. Onenak? Jokana... No, geurea? Selekzioa? Bizibidea ateratzeko balio duen jarduera. Lanbidea. Lanbidea. Pertsona zein ibilgailuak arraiatzen dituen ontzia? Ferria. Ferria, osondo. Errepidean bidaiari asko garraia ditzaken ibilgailua. Autobusa. Bikoin, norbaitek uzten duen seinalea? Arrastoa. Arrastoa. Makila labur batzuez jozen den oholez osatutako instrumentua? Kalaparta. Bai? Enpresa edo merkataritza marka baten ezaguarri den simbolo grafikoa? Logoa. Bai? Berriketa, eh? Beira. Sortzi, laro bai puntu hau pasue! Logoa eta logopeda, bia sartu dira hor, eh? Begire gonai, Josu eta Ibani, plano motzetan. Eta? Ze ondori osatu dugu? Iban, a ber, Gael García Bernalen antzadakola, aktorie mexikanue. Badako edo ez? Amores perros, ikusizu? Badako zapurtxuet. Zure maitasunak nolako dira? Bixar da una, gotxarra... Oso, na! Niri asko gustatzen dazka, el kontuz! Apa, marru, txalo horra! Bueno, Maialen, aiora!
beste antzekotasunen bat iritsiko da, proba eta gero, akaso? Bai, eurena, begiratukot. Bai, zuen artekoan. Bai, aiora, daukazu, Maialenen antzatu. Esan du. Definizioak, ba, denbora. Lur malkarretik eroritako lur pila, Maialen. Luizia. Luizia. Gizaki kopuru zehaztu gabea, multzotzat hartua. Mundua? Gizakiak, eh? Gizaki kopuru zehaztu gabea. Horrek horrean, horrela, gintzak ikopuru bat. Ez dakit. Bai, gu, zer gara ba? Gu zer gara ba. Zer? Tribua, jendea. Etxeko txokorik beroena. Txutondoa. Pikain, festei zu ematen diona. Etxa fuegoa. Bai, zutagartaldeak sekula galduko ez duena. Etxaropena. Buah, zer dira bestia. Ogipuzkak edo jakizatiak egosi diren salda. Zopa. Zopa, intxektu egalaria. Eulia, ez. Ez? Antzeko? Bai, El? El erlea, el... El lea? Eltsoa, hori bai. Astro baten estaltze du ezkutaldi iragan korra. Eh? Astro baten estaltze du ezkutaldi iragan korra. Eklipsea! Bai! Bara kotzo zer. Zazpiruro eta marpontu! Eskuta bat jogatu daia, eta? Ariketa egin da, ariketa egin da irudimen ariketa. Maialen, gaztetan Glenn Close. Oh. Apurtxu eta airi badako ez esan ez, etxino. Ni oso nana nahi horretan, joku horretan. Bueno, neuretzat, klaro. Hombre, horrela beti asmatzen da, gaiera. Claro. Hau batzu aktore honen antza, hau bat, mi esker. Eroglifikoak. Mutilek. Josu izerditan hasten zara. Eroglifikoak entzun, eroglifiko berbi eta... Uf. Darrak asmatzeko dira. Iban ari da horrein digere prozesatzen aktore baten antza daugala. Lehenengo eroglifikoa, guazen den para. Animo bigote. O-be... Bai. O-be... Iru-ete. O-be... Iru ez. Animo bigote, o-be... O-be... Beren, be... Bai. O-beren... Aito-et... O-beren... O-beren... Ibil-ete. Zemat, o-beren... O-beren asko. O-berenak. Zarete. Zarete. O, berenak. O, berenak eta ete zarra. Zarrete. Berenak zarrete. Ze, maltzurra eroglio. Animo bigote, o, berenak zarete eta ez dut asmatu. Orduan ez zarete. Igual beste gauza batzuk. Baita ere. Atzaitu kontuen. Baita ere. Irri barre, txuak. Klaro. Ia ba, bigarren eroglifikoa denpora. Nire lagun guztiak dira, Elebada, bale. Osando. Elebada erantzuna ez dati, elezerdinak eleanitzak. Osando, eleanitzak. Nire lagunepe, bai. Eleanitzak, eklektikoak, tonetiak, bai. Euskara gaztelera, bai. Eleanitzasuna, oinarri-oinarrikoa. Bai. Bi portuguesare, bai, noski. Klaro. Hirugarren eroglifikoa den, para. Pasaidazu mesedez. Ti-an, bueno... Baten bat da. Jin-jan, txiki. Bale, orduen? Tin... Ez que... Ez dakik guzen da. Txiki, pase ez mese? Txiki-an nola irakurri behar da. Bale. Bertxonaia bazen neuk ez dakit nordan, eh? Bai! Neuk ez dakit. Kaiu! Kaiu, bat ikat dakit nordan, kaiu, barkatu. Ez dakit, barkatu. Ba, kaiu ez dakit nordan. Orduen, ti kailuren tartien. Ka, ti, lu, eta txikia, eta jinetean alderantziz irakurri behar da. Zonimo. Orduen, handia. Ka, ti, lu, handia. Jin eta janda, Ibanek lepoarekin egiten duen... Hori, bueno, tira, bat, sartu da eta hogeita barbutu berat. Ez dakit horik antiek? Ni pakatetak itxan, daukaz zumaitea! Berriro, venga! Ez dakit horik antiek, kasi berdu. Zuek ez? Etxean, kailu? Ez. Eroglifikoak neskak, ia zuentzat, ia norra gertzen dan, zuentzat, eskutatut hemen. Lehenengo eroglifikoa, hau pasuek, denpora. Goiz etorri dira. Oizein da. Begi... Begi... Bai? Norda? Gero? Begi... Oizein da. Begi... Ak... Begiak... Begiruak... Begi... Begiraleak... Begi... Bai? Begiraleak... Bai? Bai? Ondo? Hemen bota-bota tasmatu du, aiorak. Begi... Arale. Arale, eh? Arale... Arale, ale.
Hau, badakin egu. Hau, bai, bai. Begi, jale eta ak. Begi jaleak, oso ondo. Mira, arale ondarrun, ez? Ez, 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 kailu, ondarrun kailu. Eta, ere, argi, eh? Kailu. Ondo, kailu egin da, ja. Kailu egin zi, unak. Digarren nabada, zorten para. Ezin zara, eseri? Aurrean. Bale. Gua, aurro, aurro. Aizkia, urrean. Aldun, urrea, a, urrean. Oso ondo? Oso ondo, eh. Antxon, ze nota momentuz? Iruro, goi. Eta, batetik kamarrera eta holan, oso ondo, bikain. Amarrekoa, bikaintasuna, momentuz, bikaintasuna. Bai, eiru garrena, denpera. Zuk eramaten dituzu beti. Txalogei... Bai? Txalogei... Iena... Bale, txalogei iena. Oso ondo! Txala, txalogei eta ienak. Txalogei ienak. Zeuentzat. Amarrekoa, larogeita barbundu! Eta horain, ze egia da, irulegikoa afamatua zen, baina mi luzekoa. Kontuz, eh? Besterik ez da, azken aldian, gure bazerrotan, indusketa lanak abiatuko ditugu orain, gure lehiakideak, aurrez aurre jarrita, bi esku, bi esaldi. Puntuak biltzen jarraitu behar dugu, galderak zuzen erantzun dako galdera bakoitzeko, 10 puntu, eta esku askatzen duenak komodina. Sokatirerako oso balio garria dana. Josu Iban, lehenbiziko eskua, zuenetik abiatuta, hauxe esaldia. Oparoa, katalanez hau abestu izan duzu, dio enuntziatuak. Katalanez hau abestu izan duzu. Eta lau ikur, biztu dira. Ozen ba, Josu Iban, nola deitzen zaio arraunaren eldulekuari, tiborta edo tibasta? Tiborta. Apa horio, bai. Askatuko dugun lehen izkia, ka. Urrengora. Odolaren zein euneko da ura? Euneko laurogei, laurogei tamar, edo irurogei tamar, laurogei. Laurogei, laurogei tamar. Bai? A, bokala, esaldiak behar dituena guztiak agertu dira. Sofin, Josu eta Iban, irugarren erronda. Beste bi, ikur Iberi arpiztu dira. Non, bilakatu ziren katuak etxeko maskota Egipton edo Mesopotamian? Egipton. Mesopotamian. Maialen aiora errebotea zuentzat, Egiptoko zein jainkosak hartzen zuen katuaren forma. Bastet, Sehmet. Sehmet. Bi ikurrak hortxorenik ere, laugarren erronda. Josu Iban, norena da gari eta goroldiozko novela, Uxue Apaolaza edo Anari Alberdi? Anari Alberdi. Egirixe. Erre. Pare bat agertu dira. Gogan izan, katalanez, hau abestu izan duzu. Bosgarren erronda orain, salto egingo dugu, ikote? Jaitu, jaitu. Ia. Zein urtetan eman zen lehen Nobel saria, 1901-an edo 1903-an? 1903-an. Ez da zuzena, errebotea beraz Maialen aiora zuentzat. Zein egunetan banatzen dira Nobel sariak? Azaroak amar, abenduak amar. Abenduak amar. Bai! N. Letra. Askatu duzuen. Arrastorik, bikote? Aurrera ingo dugu orduan? Bai. Ia. Beste hiru ikur. Zein urtetan egin zen egan egiteko lehen saiakera? 1925 edo 1945? 1925. Bai? Oh, bokala. No, eta errondak ere egan. Batetik bestera, 7. Dator orain berez. Eta ez zuen askatu nahi, nahi duze? Ez. Ez? 7. erronda. Zenbat balio du munduko bitxirik garestienak 300 milioi dolar edo 500 milioi dolar? 300. Zuzen. P. Letra. Agertu da. Maialen aiora, puntuak pilatzen ari zarete. Badirudi aiorak orain zerbait atzeman duela. Eskuaren zatitxo bat edo esaldia osorik behar genuke noski komodina banatzekotan. Katalanez hau abestu izan duzu, hori dio enuntziatuak. Maialen aiora, askatuko dugu. Bai. Bai? Bai. Ia ba. Zuk bultza gogor hortikan, eta bultzanik hemendikan. Zuzena da? Ez da zuzena, Josu eta Ibanek.
Erantzun egin behar duzue. Eskua berreskuratu egin duzue, urrengo errandara. Eta ia ba. Zenbat kilometro daude murgiatik zuiara? Bi edo sei? Bi. Zuzena da, eta urrezko aukera orain. Zuek ere askatuko duzue? E bokala. Ea ba. Ik bultza gogor hortikan, eta bultza nik hemendikan. Hori zuzena da? Hori bai! Como viña, bazekiten neskak, Maialen da iola egon dira, hortxe zalantza, baina barriro be, erantzuteko asmatu behar da. Ederto, komodin bat bandatu dugu, hau gutilek. Hau, irulegin ditzateke zuek ia dena bilatu, eta gero atzeko etorri da ez, gurea da eskua. Tira, orain zuena ere badaukazue. Maialen aiora, hau xesaldia. Eta enuntziatua, bazkalosteetan abesten duten oietakoak zarete? Bueno, bazkalosteko abesti bat, edo... Abiatuko dugu beraz, induzketa lana. Ia, Maialen aiora, nola esaten zaio elur ekaitzari, usin edo urin? Usin. Bai. Eta lehenengo letrak, B, oiek izango dira. Ozen aurrera. Beste pare bat. Zein urtetan argitaratu zuen Uxue Alberdik Janis Joplin 2017 edo 2019an? 2017. Bai horixe. Osondo? O, bokala. Hirugarren errondara salto. Beste pare bat, biztu dira. Zein animaliaren ahaideak dira hienak? Txakurra, tatua... Txakurra. Ez. Errebotea, Josu Iban. Zenbat hiena espezie existitzen dira? Lau edo bost? Lau. Zuzen? Zeta. Zuaketeko goan izan enuntziatu da. Bazkalostean, eta bazkalosteetan abesten duten oietakoak zarete. Txanda berreskuratuta orain, aurrera ingo dugu. Zer esan nahi du zelula hitzak? Gela txikia. Bizia edo gela txikia? Gela txikia. Bai. Zondo. Ba, ikurri iberiar horrek i bokala, gure i letra ordetzen zuen. Lanerdiak orain txe bosgarren errondara salto egitekotan gara, bazkalosteko kantu kontuak. Josu Iban, aurrera ingo dugu. Bakarra. Ia, nondago kotorri iria, Montenegron edo Kroazian? Montenegron. Bai. Oso ona letra hau. Irakurtzen hasteko. Maialen eta Iora beste aldean ere erne bada ezpada. Josu Iban. Askatu nahi duzu, Gertu ditugu. Lehen komodina lortuta, ja. Oso ona hori irakurtzen hasteko. Eta... Josu Iban? Askatu nahi duzu, Ez, jarraitu. Jarraitu, ia ba. Hori. Pare bat. Zenbat pertsona sartzen dira San Mamesen, 40 eta 50 mila artean edo 40 eta 60 mila artean? 40 eta 60 mila artean. Bai. N. Lagundaria... Maialen eta Iora argia ikusten be, bai. Mutilek be, bai ez buruarekin egiten. Bai. Josu Iban, askatu nahi duzu, Bai. Ia ba, ozen eta argi mesedez. Ies betea zilegi balit, nonbait balego bakea. Zuzena da? Bai, oso ondo! Gabezte komodin bat zementzat! Hora, harri! Bai, Maialen eta Iora bestaldean ere, bai. Jabetuta ate zeuden. Bai. Tira, interesgarri dator kontua, eh? Sokatirara bidean Josuk eta Ibanek, egun alorok damar puntuta. Bi komodin, Maialen eta Iora, berreun damar puntu. Ba, iaz agertatzen den, sokatirera goaz. Hogei puntu baldea bakarrik, eta bi komodin, esango nuke... Agian, bi komodinek gehiago balioko dute, eh? Josu Iban, Maialen bai ez dino. Hasiko gara? Denpora. Zein komunikabideren lehenengo zuzendaria izan zen Josu Zubiaur? ETB. EITB. Zein musika taldetan jokatzen du Aimar Oroz futbolariak? Osasunak. Osondo. Maialen, aiora, denpora. Nola deitzen da Bilboko letren nazioarteko jaialdia? Paso. Gutun Zuria. Zenbat da, 23ren herena? 11. Bai. Josu eta Iban, denpara. Zein da lurrean gehien dagoen hegaztia? Ostruka.
etxola rehormatxoria. Zein oinetako mota aurkitu dute Joakin Gaztanbide kompozitorearen hilobian? Komodina. Eta koidun zapata gorri batzuk. Bi komodinetik bat, erabilita dagoeneko. Maialen aiora, zuek komodinik ez daukazue baina puntu sorta ederra bai. Guazen denpara. Zerk sortzen du alkoholak baino zirrosi kasu gehiago? Zigarroak. Janari Lasterrak, zein literatura Nobel sari etorriko da abestera Donostiara ekainean? Paso. Bob Dylan, nola deitzen da euskararen langile profesionalen elkartea? Aika. Lanartea, zein da euskaltel txirrundulari taldeak darabilen kolorea? Naranja. Osondo? Marea laranja eta puntu marea bat, beste aldera. Hirurogeita bat, puntu, Josu Iban, zuenak dira orain, komoinaz, eh? Mutilek denpora. Afrikako zein herrialde inguratzen du erabat Senegalek? Argelia. Gambia. Zein izenez ezagutzen dira eskuak babesteko pilotariek jartzen dituzten piezak? Akoak. Bai. Maialen nahi hora denpora. Nork argitaratu zuen panpina ustela aldizkaria Bernardo Atxagarekin batera? Oso. Koldo Izagirrek osatu atxotitza. Neguak edertzen du... Udazkena dakarrena. Uda. Nola deitzen da Larrabetzuko gaztetxea? Oso. Hori bai, Euskara bidearen arabera, zer daki Nafarren 14,1%? Euskara. Bai. Eta irauli da, apurtxo bat orain markagailua. Josu Iban, 60 puntuko errenta zuen alde. Eta komodina ere bai, 36 segundo. Mutilek, denpora. Noren izena jarri nahi dio herri ekimen batek Donostiako udal liburutegiari? Txillarri. Osondo. Maialen, aiora, denpora. Norri izan zen rockaren erregea? Elvis Presley. Osondo. Josu Teiban, denpora. Zein iritakoa zen Jesus Guridi kompozitorea? Komaina. Gasteiztarra. Eta... ez dago bestelako babesik orain, eh? Denborak eta erantzun zuzenek soilik argituko dute, aginduko dute, nortuan finalera. Maialen aiora. Neskak, denpora. Zein da egan egiten duen ugaztun bakarra? Uf. Paso. Saguzarra. Zein kolore izaten da nagusi martxoaren 8ko aldarrietan? Morea. Osondo. Josu Iban, denpora. Zenbat urte bete ditu familia beraren esku ezpeletako Euskadi hotelak? Largoi. Eunda bertamar, nola deitzen da Gorbeian boto eta izkorri lotzen dituen mendilasterketa? Hiru handiak. Oso ondo. Eta denpora, oso ondo. Erantzuna zuzena izan da, demorare bukatu da. Ez du ginen dena den, eh? Josu Iban, 208 puntu. Maialen eta Iora, 142. Ondo dutxuta. Penatxu, eh? Finaltxu bat nahi dutelako Maialenek eta Iorak, baina, bueno, ze gustara pasatzea ditugun programa. Bai. Ondo, afarirako eskatu alboku eri. Bai, bai, bai. Edu garesti bat, eh? Irabazi duzu eta, eh? Hau parezka kurre morarte. Zerkatko. Nik edezakit, ja... Gustaren zaigu berritzea hemen eta gauza ezberdinak esatea, baina... Lau saiotik, lau final. Josu Iban. Eta? Ondo? Ondo? Zasango duzu eba? Noski, dotore, 208 puntu irabazita gaur. Zailkapena, denera bederatzen da, 5 euro irabazitu zu, eh? Bederatzen da, 5. Ia milako langa ere, gainditzeko moduan. Eta zakua gora etengabian, noski, gaur, erne, jokoan ditugu, 3.000, 300 eta 71 euro. Osondo! Bueno, mi luze sofa tal... Sofa, zelan zen? Sofa ginen euskal sindikatua bai. Babestuta, eta arkitektuen elkarroak be bai. Baita ere. Baita dituzte arkitektuek, zesango dugu. Pareta jozen diren mi luze ikusi, banekien, eta... Arkitektura zaliek? Estilo arkitektura ezberdinak bere izten trebeak? Ez bere ziki. Esan, momentuaren arabera. Eraikinekin, arkitektura estiloekin egingo dugu. Jolaz, eremuak gaur ari danok, erromanikoa, gotikoa eta errenazentista izango dira. Erromanikoa zarrena, 11. mendeen arteko estiloa, gero etorri izan gotikoa, eta errenazentista 15. eta 17. mendeen arteko estilo hori. Euskal Herrian geratuko gara, 11. eta 17. mendeen artean sortutako arkitektura estilo hauekin jolasean. Euskal Herriko lurralde luze zabalean dauden 7 eraikin ezagunei dagokien arkitektura estiloa. Asmatu beharko duzuen.
En un segundo. Sorteón, den para. Montermoso y Aureguía. Irantzuko monasterioa. Estibalizko santutegia. Garesko zubia. Hori, zubia. Oliba monasterioa. Narros jauregia. Sasi o la durrea. Ba, gotikoa. La durrea. Es que románicoa. Por in. Artista. Hogei segundo. Aldaketari. Ah, jarritugu. Gotikoa. Es que era todo. Azken segundua. Vale. Irantzuko monasterioa pasako dugu gotikora. Irantzuko monasterioa. Emon? Gotikora. Aldatu dugu, azken segunduan. Denkora. Pasamos? Ondo ez. Olibako monasterioa ezagutzen duzu? Ez. Irantzuko monasterioa ezagutzen duzu? Gotikoan jarri dituzte biak. Olibako monasterio gotikoa da. Irantzuko monasterio gotikoa da. Sondo, Oliba monasterioa, ertako eliza degun mantentzen den piezarik zarrena, 12. mendekoa. Irantzuko monasterioa berriz, bi mendetan zehar eraiki zen Nafarroan, noski. Azken orduko ze aldaketa honak egiten dituzuen, eh? Ja. Montermoso jauregia. Ezagutzen duzu, eh? Ez. Gasteizen. Errenazentista? Oian eder gisa ere ezagutzen da hau, kasu hori ezagunagoa, 16. mendean eraiki zuten. Gasteizko lehen jauretetxetako bat. Gares. Gares eragoaz, Puente la Reinara. Garesko zubia erromanikoa da? Osondo. 11. mendeko eraikin zibila Garesko zubia, Donejakue bideko erromesen, ezinbestekoa. Kuboro bil hori, ezinbestekoa dena erromaniko estiloan. Batrukakia. Estibalizko santutegia, Narros jauregia Sasiola dorrea. Erabiliko dugu? Ez du erabiliko. Estibalizko santutegia, lekua ezaguna, Araban. Zarra. Erromanikoa, zuzena da? Euskal erromanikoaren harribitxia zuzen, 12. mendean eraikitako eliza egoera honean mantendu da gainera. Zemuz? Bueno. Ondo, bueno. Jo zute, Iban. Horri biltzen goaz, eh? Hiru mila irurun da irurogeita maika euro ditugu, eh? Milusten zakoan. Narros jauregia, Zarautzen dago. Ezagutzen duzu? Bai. Itxasori begira. Eraikin errenazentista? Ondo, Zarautzen, eta itxasoaren lehen lerroan 16. mendean eraikia, ala egin duzuen, Juan Ortiz, Zarauzko aide nagusiak. Sasiola dorrea, Deban, dagoen dorrea. Batera, gaude. Josu, Iban, irudikatzen duzu, ba? Hau ez.
estilo irudikatuta. Arkuen arabera, erromanikoa edo gotikoa den, jakingo enukelako, edo estiloaren arabera errenazentista den. Pausu batera gaude sakurako. 3.361 €. Sasiola dorrea errenazentista da? Ah! Oh! Gotikoa da! Aupa zuek! Estima! Aupa zuek! Zaila baitzen oso. Eta gero retu dibidizarete oso bederatzen da 5 € irabazita. Josu Iban, lehiak ide zoragarriak, eh? Zai horrela. Eta miluseko estiloa guztoko duzen guztiok. Urrengo arte, eskerrik asko, gabon!